Goazen, Lotx, azkar! Iepa! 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 Ai ama, Lotx, ederra egin dugu. Virginiari arrazoi gehiago eman dizkiogu salaketa jarri ezagun. Gainera hemen jartzen du lapurreta karguez gain pixina egiteagatik beste 4 urteko zigorra jartzen dutela. Pitzina! Ez, ni ezin naiz kartzelara joan, oso gaztea naiz eta bizitza osoa daukat horrek. Hots, lasai, ez da inor kartzelara joango. Konponduko dugu. Orain gure helburua da marko bat egitea. Bai, oso ondo, baina nola egingo dugu. Ba ezakit, bilatu zerbait? Ai, begira, honek balio du. Bai, primeran, az gaitezen. Argazki marko bat egiteko material hauek aurkitu ditugu. Egurrezko makilatxoak, pinturak, pintzelak, silikonazko pistola eta gura izea. Lotx, orain koloreak sortu behar ditugu. Hasteko, egurrezko makiltxoak gustuko kolore batez pintatuko ditugu. Kolore desberdinak ere erabili ditzakezue. Behin zikatu direnean, hauek itxatxi beharreko ditugu argazki markoaren oinarria sortzeko. Kontu silikonazko pistolarekin, erregabe! Wow! Ze polita! Potxorain buelta emango diogu. Behin oinarria izan da, izkinak itxatxi beharko ditugu. 4 makilatxori punta bat moztuko diegu, beraien artean lerro zuzen bat sortu ahal izateko. 4 izkinak itxatxi eta listo, begira ze polita. Ba ez zaigu bat ere gaizki geratu, Berak zuena baino politagoa bada bai. Ba honekin listo, berreskuratu ditugu gauza guztiak. Barkatuko digula uste duzu. Ba, espero dut baietz, bestela abokatu bat bilatu beharreko dugu eta nik ez daukat dirurik. Ez da nik ere. Bai, Lotx, ate magikoa? Guazen! Bai, guazen. Iepa! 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 Iepa!